pobreziaren gorakada eta eskubideen ezabapenak normalizatzen ari diren garai honetan, alderdi politikoek eta komunikabide nagusiek COVID-19 etxain nagusi bihurtu nahi dute. Horren atzean ordea, burgesiaren ofentsiba ekonomikoa eta politikoa dago. Horren aurrean, pobretzen ari garen gazte sektoreok kalera atera behar dugu. Politikoki antolatzen jarraitu behar dugu politikarien eta enpresarien fartxetatik kanpo. Horregaitik, urtarrilaren 29an, burgesiaren ofentsiba gelditu lemapean, mobilizazioak deitu ditugu Bilbon eta Iruñean, eta gazteriari dei egiten diogu bertan parte har dezan. Gizartearen eta gazteon gaitasun ekonomikoak nabarmen egin du bera azken urtean. Gazteriaren ia erdia pobreziaren atalasetik gertu bizi da. Egunerokotasunaren parte bilakatu dira langabezia tasa ikaragarriak, soldata basuak, lan ezegonkorrak, lan kaleratzeak, aldi baterako lanak. Gutxienengo diru sarreraren bermerik gabe eta bizitzeko oinarrizko produktuen garestitzearekin bizi eredu pobreak finkatzen hasi dira. Pobreziaren gorakada hau ordea ez da kasualitatea. Gizarte kapitalista krisian dago eta burgesiak ofentsiba bat abiarazi du. Langileria lanpostuetatik bota, soldatak murriztu, lan baldintzak kaskartu, eskubide ekonomikoak kendu eta bizi baliabideak garestitu ditu. Mundu guztiak daki, egungo alderdi politikoek ezin diotela egoera honi aurre egin. Bankari eta enpresari handiek erabaki ekonomikoak eta miseria ekonomikoa sortzen dute. Alderdi politiko parlamentario burgesek miseria hori kudeatu baino ez dute egiten. Gizarteko sektore desberdinetara zuzentzen badira ere, alderdi politikoak burgesiaren ordenaren zaindari bihurtu dira. Horregatik, beharrezkoa da enpresarien eta beraien alderdi politikoetatik kanpo antolatzea. GKS, klase independentzia horren adierazpen bat da, gazte proletarioen antolakuntza politikoa bultzatzen duena. Bankarien, enpresaria handien eta politikari profesionalen mundu honi, proletalgoaren antolakuntza independentearen bitartez egin behar diogu aurre. Baina, burgesiaren ofentsiba ez da soilik ekonomikoa. Gero eta nabarmenagoa da, estatuek funtzio represiboa betetzen dutela proletalgoarekiko. Askatasun ezean eta pobrezian oinarritutako bizi eredura ohitu nahi gaituzte. Gauzak horrela, azken urtean oso aurrekari arriskutsua jarri dira. Izan ere, eskubide zibil eta politikoak ezabatzea normalizatzea lortu dute. Koronavirusaren ideologia sanitarioak horretarako funtzioare bete du. Horren izenean konfinamenduak, toke de queda, konfinamendu perimetralak, poliziaren jazarpena, kontrol mekanismoak eta bestelako neurri totalitarioak justifikatu dituztelako. Basakeria, neurri totalitarioen normalizazioa da. Enpresaria handiak eta politikariak gero eta testuinguru errepresiboagoa sortzen ari dira, zeinetan kriminalizazioa, bazterketa eta jazarpen poliziala normalizatzen doazen. Hori, burgesiaren ofentsiba politikoa bezala ulertu behar dugu, eta begien bestakoa bihurtu da neurri politikoen eta ekonomikoen arteko lotura. Gazte proletario bakoitzak, nork bere arazoak baditugu ere, beharrezkoa deritzogu guztion eskubiden alde mobilizatzea. Izan ere, antolakuntza independente indartsurik eta erantzun zuzen eta jendetsurik gabe, ezingo diogu egoera honi aurre egin. Beharrezkoa zaigu beraz kalera ateratzea, eta promesa faltsuen eta desesperantzaren gainetik proletalgoa batzea. Horregatik, urtarrilaren 29an kalera aterako gara, eta gazteriari dei egiten diogu bertan parte hartu dezan. Burgesiaren diktaura gelditu, ofentsiba ekonomiko eta politikoa borrokatu.